Egun ondanoi, eta zer baino horren, eskerrik asko, gonbiteagatik. Nahi gehasen lotza pixkat ematen di, zuen aurrean lehendakaritzan zertan gabiltzan esateak, ze bat baino gehiago esango zuten, jolin, ba, lehendakaritzan dauzkatzuten balioidekin ez baldin mazatea gai momentu honetan guztia ba, euskaraz jarduteko, bai ahoskoan eta bai idatzizkoan, ba, zeinak egin behar du ezta. Bueno, ba, hori bat beste pentsatu dezake, baina gauzak ez dira hain errezak. Nik ezer baino gehiago emango dizutet gure esperientzi baten berri. Osea, nik uste praktika on bat baino gehiago dela esperientzi bat. Osea, azken lau urtetako esperientzi bat, ba, guretza behintzat ba, baliogarri izan dana, eta hola askatuta, Euskalitek eta Galderreko hola askatuta, ba, zuekin konpartitzen, ba, ausartzen garanea. Idea azkar bat egiteko, ba, lehendakaritza da Jaurlaritzako beste sail babezala, lehendakaria daukaburu, hiru idazkaritza nagusi dauzka, eta gero hamaika zuzendaritza, momentu honetan. Beraz, orotara, ba, laro gehi, langile inguru gango gara lehendakaritza. Horrein pixka gehiago, ze azkenengo bi asteuetan ba, badaukagu hor nobedade bat, ze Gaztedi zuzendaritza, ba, gizarte politiken sailaren barruan segon Gaztedi zuzendaritza, orain lehendakaritzara etorri da. Orduan horre berarekin ekarri du, beste zuzendaritza bat barneratzea, ba, guztira hamabi momentu honetan, eta langile kopuru bastante garrantzitsua. Ze guztira lehendakaritzan beste 14 bat langile izango ditugu Gaztedi sailetik etorri zaizkigunak. Eta bueno, hau egin ginen lehenengo galdera izan zen, ba, beraien eguneroko jarduna nola san. Eta bueno, ba, esan zigutenean ba, nagusiki ba, euskara zela, ba, lasaitasun handi hartu genuen, ze guretzat horrek asko suposatzen du. Bueno, zer esan, gaurkoan egin duguna izan da, ba, azkenengo lau urtetako ibilbidea ba, dokumentu baten jaso edu, esaten genuen. Ba, gauz bat da egitea, baina egiten den hori jasotzea ere ondo dago. Eta egin genuna izan da, ba, azkenengo urte honetan, ba, eginiko guztia ba, dokumentu batetan jaso. Eta deitu dugu, ba, lehendakaritzan euskara normalizatzeko ibilbidean, ba, ibilbidearen sistematizazio. Eta guzti horren berri emango dizugu ba, modu azkar batetan. Eskuliburu honen ba, balioa justu hori da. Ba, gure esperientziaia ba, hortxe, horri batzutan jartzen duela, ba, berdan bezala zertzelatuta ez da. Bueno, hemen zehazten dira ba, gure lanaren helburuak horren nahi sartuko, baina bueno, ba, pixkat bai sartuko naiz ibilbidaren deskirrapenean. Zergaitik hasten gea 2017an, ba 2017an eman geniolako nolabait esateko, ba berdan bezalako impulsoa ba lehendakaritzan euskara normalizatzeari. Ordura arte ere lan asko egin zan, eta orduan ba geure buruari ba galdera bat egin genion, osea zein dezakegu ba lehendakaritzan euskara izan dadin ba lan hizkuntza. Osea gure helburua hori izan. 2017an, ba lehendakaritzan euskara bihurtzea lan hizkuntza. Horrek inplikatzen duen guztiarekin. Ze kokatu bertzea eta lehendakaritza Gasteizen, Gasteizko erdigunean, ba, bertan dauden goikargu guztiak ba, Euskadiko leku ezberdinetatik datozenak, eta bertan dago langilegoa ere leku ezberdinetatik datorrena. Eta langilegoaren kopuru handi bat ba, Gasteiz bertatik datorrena, eta askorentzat ba, lehendakaritza dena bakarrik ba, euskaraz jarduteko leku, ze beraien jatorrizko lekuetan ba, euskaraz ez dira aritzen. Eta bat baino gehiago esan ziguten ba, lehendakaritza dela beraientzat ba, euskaraz jardun dezaketen lekurik bakarrenetakoa, ba, beraien testu ingurua ez delako inolaz ere euskalduna. Orduan ba, guzti hori kontutan hasita 2017an jarri ginen abian, eta lehengotik argi genekoan geuza zan langilego guztia implikatu behar genuela euskararen normalkuntzan. Eta nik uste lehendakaritzan egin dugunaren balio nagusia ba, justu hortxe dagoela. Ba, laroi langileak implikatzean ba, gure eguneroko jardunean. Eta langileen implikazio hori karguekin baterako izatea. Osea, erabat nahastutako implikazio bat izan da. Osea, lehengo momentutik garbi genukan. Osea, lehendakaria eta goikargu guztiak hartuta, nahasketa bat eman bertzela, lehendakaria goikargu eta gainontzeko langile guztien artean. Osea, hau, euskara normalizatzea lehendakaritzen, ba, guztien erronka bazela, eta guztiok egon berginela hor nahastuta. Eta nolait esateko honek, ba, esfortzu kolektibo bat izan behartzuela. Eta hori garbi geneukan, eta hor, ba, jarri genituen martxan, ba, bi lanlerro garrantzitzu. Batetik, ba, lehendakaritzari, ba, nolabaiteko izaera kolektibo hori ematea, eta hor, ba, jendea, eta azken batean, ba, goikarguak eta langileak gaitu, ba, gai soziolinguistikoetan, modu oso zumen baldin bada ere, eta gero bestetik, ba, estrategia bat antolatu, ba, bakoitzaren konpromisioetan oinarritutakoa. Eta horri, ba, metodologia bat eman. Orduan, hiru gauza batera bezala. Orduan batetik izan gendun, ba, lehendakaritza gaitu behar dugu ikuspuntu soziolinguistiko batetik. Osea, konstinti izan behar gara, ba, lehendakaritzan egiten dugun esfortzuak ba, guztio balio behar digula lehendakaritzara begira,
eta baita ere, ba, baliogarri izan behar duela Jaurlaritzako gainontzeko sailentzatere. Eta orduan jarri ginen zuzenean harremanetan hizkuntza politikako zailburordertzarekin, ba, Miren da bere taldearekin, hor eskertu, ba, eman diguten ezinbesteko laguntza, baita ere, obio, baina eman digutena, eta hori izan behar da baita ere. Eta gure bide izan da batetik, ba, jendea gaitu aldan horrian, ba, gai soziolinguistikoetan, eta horretarako, ba, urtean zehar, ba, lau bat itzaldi, urte bakoitzean itzaldi bat antolatu du, eta lau urtetan, ba, lau bat itzaldi antolatu jau, ba, lehendakaria buru dela goikargu guztiekin eta langile guztiekin. Hor, laro gehi bat lagun bildu geha, ba, lehendakaritzako atrioan gutxienez hiru bider. Go pandemiak hortan ez digutzi, baina aurten berrirore, ba, daukagu beste saio bat. Lehenengo urtean Kike Amunarrizekin bildu ginen, bigarren urtean Jon Sarasuarekin, hirugarrenean Pilar Kaltzadarekin, eta hemendik bi aste barru Xabier Euskitzerekin bilduko gara. Eta pixka da, ba, jarduteko bakoitzak zer egin dezakeen lehendakaritzan euskara izan dadin benetako lan hizkuntza. Eta horrekoa, ba, bigarren gaira. Azken batean, ba, bakoitzen konpromisoa zein den. Lehenengo momentutik, ba, bakoitzari eman genion, ba, nolabaiteko konpromisoen horri bat, eta galdetu genion. Aizu, zein da zuk momentu honetan euskararekiko daukasun harremana, eta zein da eukina ezun harremana. Eta zein da momentu honetan lehendakaritza zure ustez euskararekiko daukan harremana, eta zein ze harreman izan berku luke, hemendik denbora batera. Eta hor, ba, oinarritu ginen bakoitzaren konpromiso personaletan. Eta guzti hori martxan jartzeko, ba, erabaki egin du metodologia bati entzun eutzi behar geniola, hori guretzatzen baita ere ezinbestekoa. Eta hor sartu ginean, ba, bikain metodologian. Hor, ba, kanpo kontratu bat egin gendun, Elhuyarren nahi zuzen ere, guretzat bidelagun ezin hobea izan dena, eta 2017-tik, ba, 22 bitartean, ba, hiru lan lerro hauek jorratzen jungera. Batetik, ba, bueno, nolabait, ba, jendea gaitu alderdi soziolinguistikoan, bestetik, ba, esan bezala, xe, ba, kuitzan, eren konpromisoan oinarritutako, ba, plangintza bat eraiki, go plangintza horrek, ba, hainbat eta hainbat atalditu, eta guzti hori burutzeko, ba, bikain metodologiari eutzi. Eta horrela jungea, ba, urtez urte, ba, bikain prozesuari helduz, ba, pausuak ematen. Tarteko bi euskaraldiak ere guretzat, ba, izan dira oso garrantzitsuak. Ze izan dira, ba, bi bultzada importante. Bi bultzada importante. Bai, aurreko urtekoa eta bai duela hiru urtekoa ere. Eta tarte horretan, eman ditugu, ba, hainbat eta hainbat pauso, ba, bi diapositiba hauetan jasotzen direnak, eta gero nola, ba, eskuragarri izango dizuten, ba, modula zailago batetan, ba, ikusiko dituzuena. Lehenengo puntua, ba, ez naiz sakonean sartuko, baina, bueno, aipatuko izkizuet guretzat behintzat garrantzitsuak izan diren puntu batzuk. Egitura osatzea. Egitura osatzea zesan nahi du, ba, lehendakaritzaren barruan, ba, batetik euskara batzorde bat behar den bezalakoa sortu. Ordu arte ere, 2017 arte ere, ba, bereziki, ba, bertako bi hizkuntza normalizatzaileen eskutik, ba, bazeuden hainbat gauz garrantzitsu eginda. Baina erabaki egin duena izan zen, honi eman behar dugu beste forma bat. Da, zein da forma hori? Ba, bueno, ba, sortu behar dugu lehendakaritzan euskara batzorde bat, zuzendaritza guztiak parte hartuko dutena. Eta zuzendaritza horietatik, ba, bakoitzak erabakiko du zein ordezkari bidali, baina eskatzen duguna da, ba, euskara batzordea mistoa izan da dela. Alegia, egon daitezela euskara batzordean bertan karguak eta langileak. Hori guretzat garrantzitsua da. Eta bestetik, egiturari begira, ordurarte, ba, lehendakaritzako egituran, ba, euskara gaitako arduradun bakarra esango genduke zerbitzu zuzendaria zela, eta esan gendun, ba, hauz da zerbitzu zuzendariaren lanea bakarrik. Hau da, idazkari nagusi eta zuzendari guztien lana. Ondorio zorrek ekarri zuen, ba, lehendakaritzako dekretuaren aldaketa bat, egitura dekretuaren aldaketa bat, eta gaur egun, egitura dekretuaren arabera, ba, idazkari nagusi bakoitza eta zuzendari bakoitza da, ba, bere, idazkaritza nagusian eta bere zuzendaritzan euskara normalizatzeko arduradun. Ez bakarrik, euskara arduradun ez da bakarrik, ba, zerbitzu zuzendaria. Horregatik nago baitaren hemen, ni ez naiz lehendakaritzako zerbitzu zuzendaria, ni azken batean, ba, momentu honetan, ba, gizarte berrikuntzako zuzendari naiz, garai honetan, ba, kanpo harremanetan egon, baina, bueno, momentu jakin hartan, ba, idazkari nagusiak erabakizun, ba, bueno, pertsona egoki ezen itekela, ba, gai hau, ba, buirutzeko euskara normalizatzaileekin batera. Beraz, lehenengo irakasgaia gure ustetan, ba, euskara batzorde potente bat eukitzea, lehendakaritza barruan. Eta euskara batzorde hori benetan eskuordetuta eukitzea, ba, lehendakaria eta karguen aldetik, ba, bere pausuak eman ditzen. Eta hor, izugarrizko produzioa onda, azkenengo laburte hauetan. Hor, mila gauza egin dira. Osa, adibide ezberdina jartzeko, ba, bueno, ba, goi karguen inguruko, ba, lidergoa nola landu, euskara protokolo bat nola osatu bat etortzen den langile berria, ba, jakin dezan, ba, euskara bideak lehendakaritzan zeintzu diren, ba, hori bezala beste hainbat gauza. Ba, ikusi baitare, ba, langile bakoitzaren behar jakinak zein diren, behar jakin horiei, ba, formakuntza egokia eman, ba, bideratu alizateko,
Ba, lan guztia Euskara Batzordearen bueltan mugitu da, eta hor, ba, lehengo zutabeko azken puntuan jasotzen da bezala, ba, maila politikoa eta teknikoaren arteko elkarlana hor ezinbestekoa izan da. Bigarrena, abia puntuko argazki atera, bueno, honekin esan nahi dugun bakarra da, bilera pila bat egin ditugula. Eta bilera pila esaten duen, bilera pila bie. Eta 2017 eta 2018, ba, kalkulatu genuen, urte bakoitzean, 50 bat bilera inguru, Euskararekin zeriko esan zeukatenak. Taldekoak, talde txikitakoak, banakakoak, binakakoak, ze hor, gero ondoren ikasgaietan ikusiko dugun moduan, ba, badaude, gora berak, eta ez da erresa. Ez da erresa, gora bera handia daude, eta resistentziak ere handia dira, zeintzu guztietan. Ordu nor, ba, pertsona bakoitzarekin egote hori, ba, oso garrantzitua da. Adibidez, zertarako, ba, bere momentuan baita ere erabaki gendun, ba, azken batean, langile guztiei zegokion perfila jartzea, eta baita ere perfil hori betetzeko data jartzea. Jarri nituen datak, eta langile asko, ba, data bitatik, salbuetzia zeuden, adinagatik, baina hor sortzen dira, keska, sortzen dira gora berak, eta langile horietako bakoitzarekin itzegin, bakoitzarekin egon, da pixka trankildu. Zertarako, ba, Euskara inola zer ez da inizan, ba, gatazka leku, baizik eta elkartzeko leku. Eta horrela jungera, ba, prozesu guztia lan zen. Gero, irua datu mango izkizutet, ba, guztionen berri ematen dutena. Gero, erronka gakoa identifikatu, erronka gakoa zen, eta da, ba, lehendakaritza Euskararen gune bihurtzea, bai ahozkoan eta bai idatzizkoan. Alegia, lan hizkuntza lehendakaritzan Euskara izatea, epe ertain batera begira. Eta horregatik sartu ginen, ba, bikain metodologiaren barruan, simulazio batekin, gero ondoren zilarrezko bikain lortu gendun, eta azkena, ba, urrezko bikain. Baina baita ere hor, pauso ez pauso eta poliki jungera. Eta esan bezala ze, ba, guzti honen berri, ba, behin da berriz bizteratu, ekitaldi berezien bitartez, ekitaldi bereziak lehen aipatu izkizutanak izan dira, ba, Kike Amunarrizekin, Jon Sarasuelekin eta Pilar Kaltzadarekin, bi aste barru Xabier Eskuitzarekin, eta hori da, ba, gune bat, azken batean lehendakaritzako guztio batera goteko, lehendakaria goikarguak eta langile guztia batera. Horri guk garrantzi benetan handia ematen diegu zentzu guztietan. Ze hori bi noradietakoa da, ze ingenuenan, ba, nola baiteko lien inkista bat, ba, kompromiso personal horiek jasotzeko, ba, langilean aldetik egertortzen, betiko oiko kritika. Haizu, guri eskatzen ezkigu perfilak, baina goikargue itzaizki eskatzen. Eta hemen badude goikargu da, baina gehiago, ba, ez perfilak dauzkatenak, ba, eta ez da ere, ba, Euskaraz jartuteko gai ez direnak. Bueno, horrek ere konversazio asko eskatzen ditu. Eta horrek ere eskatzen du, ba, bueno, ba, lan, ba, lan sakona, ba, elkarren arteko harremanak lantzerako orduan. Horrela jarraitu gendun, ba, ito desberdinekin, eta guretza, ba, esan bezala ze, ba, nagusiki garrantzitsuena izan da, ba, metodologi bati eustea, eta lehenengo bikain simulazioekin, ikusi nola geunden, gero ondoren bikainera aurkeztu eta bere garaian, ba, lortu gendun zilerra, hor ere zetzi, eta bide egiten jun, ba, urrea lortu arte. Baina garbi utziz baitari urrea lortzea etzalaia asuntuakin bukatzea, ze hor ere bere arrisko gaten da, lortu urrea eta bruf, dana relajatu, eta jazta nola baukon ja urrea eta lehendakaritzako sarreran badagon urre hori, ja gurea bete dugu eta punto. Ba ez, hau zentzu horretan hasi besterik ez da egin. Lazetasun pixka teman diego baitare, lehendakaritzako langile guztiz, oso estutut eukitxo gai hauetan, baina hain berriro, ba, urtengo udazkenarekin batera, ba, berriro hasi gera. Eta oin helburua da, ba, pixkat Euskaraldeari jarraituz, ba, ondorengo pauzu ematea. Ba, lehendakaritzan zenbait zuzendaritza, bai, euskarazko atal bihurtzea, ba, bere eguneroko jarduna, bai, ahozkoa eta bai, idatzizkoa, euskaraz eta euskaraz bakarrik izan dadi. Eta hor pentsatzen dut, ba, gazteri zuzendaritzak, ba, bere laguntza emango digula. Zenbat ikasgai eta hausnarketa, hemen ere oso labur. Garrantzitsua gure aldetik, ba, bueno, ba, mundu guztia prozesuaren parte egitea. Ba, daude batzuk inoiz egingo ez direnak, eta bueno, hoiekin ez dara gehiagiz preocupatu, baina 1980, ba, azken batean Euskararen normalizazioaren alde izan. Eta horretarako, ba, alde neurrian, ba, guan daitezken erresistentzi guztia kudeatu. Nola egin dugu hau? Ba, azken batean, ba, formazioa eskainiz. Langile bakoitzari, beharrak eskatze zuen beharren araberako formazioa eskaini, modu oso laburrean baita ere, ba, pildora jakin batzuen bitartez, eta hor, IBAPek eskaintzen du orokorra, formazio orokorra, baina gau bestetik ikusten gendu, ba, lehendakaritzan da bakoitzaren lanei begira, ba, formazio, ba, zehatzago bat eskaini behar du, berari asko formazioa ditu izan dieguna. Baina, karo, formazio eskaintzaren truke, ba, bestetik eskaintzen zaiona da, ba, euskararen erabilpenean areagotzea, bai ahozkoan eta bai idatzizkoan. Baita ere, ba, nola ez, lidergoa berdan bezala landu eta gauzatu, ba, langileena batetik, zerbitzu guruena bestetik eta karguena bestetik, hor, ba, elkarlan hori berdan bezala bideratu.
Eta horiek esango lirateke, ba, aipatu itzazkegun, ba, esango nukenik, ba, bueno, ba, lan lerro nagusiak ba, egin dugunaren inguruan. Etorkizunari begira, ba, esaten nuena. Ba, euskarazko atalak izendatu lehendakaritzan, oin, 12 zuzendaritza dauzkagu, ba, dauzkagu gure arazoak ba, hor transversala dien bi zuzendaritzakin, batetik ba, zerbitzu zuzendaritza eta bestetik baitare araubide juridikoko zuzendaritza, arazo desberdina dauzkagu hor, ba, goi karguak ez daukatelako ba, berdan bezalako maila bere jendearekin euskaraz jarduteko, baina baita ere esperientzitxoa jarri genduen martxan, eta nik hori aipatu nahiko nuke araubide juridikoaren zuzendaritzan. Posible delako, ba, buruak euskaraz ez jakinarren, taldeak euskaraz funtzionatzen. Eta nik hori baita ere azpimarratu nahiko nuke. Baita ere jarrera kontua dira, neurri handi batean. Eta hor, ba, araubide juridikoko zuzendariak, ba, bere jarrera ona mantendu zuen, eta esan zuen, nik ez dut oztopatuko, nola oztopatuko depa, ba, nire lantaldeak euskaraz jardutea. Zaur ikuste gendun, dauzkogu bi letratu eta beste bi administratibo, ba, euskaraz jardun dezaketenak, bere txosten juridikoak ere euskaraz inditzaketenak, eta hor, zuzendariak euskaraz ez jakitea, edo gutxienez euskaraz maila horretan ez jakitea, ez da izan behar oztopo. Eta hor, guri itzultzaile neuronalak ikaragarri laundu dugu neurri guztietan. Eta gaur da eguna, eta unu esperientzitxo bada, ba, mai gainean mitzat jarri nahiko nukena, ba, langileak bere txosten juridikoak euskaraz egiten dituzte, gainantzeko sailekin ere euskaraz daukate harreman hori, eta gero, ba, ongi bai, bizto buenoa edo ondo daola esana, ba, azken batean eman behar duenean, ba, zerbitzu zuzendariak, itzultzaile neuronalaren bitartez itzultzen diote txosten hori. Ordu nor, ba, konversazio idatzizkoa, baina era bat asimetrikoa daukagu. Nik uste, ba, etorkizunari begira jorratu erreko bidea, ba, pixkat hori dela. Oin beste esperientzia ba, jarri nahi dugu hor baita ere, ba, HPS-en eskutik Eusko Legebiltzarrarekin, eta da, ba, sortzen ditugun dekretuak, lehendakaritzan, ez dira asko, baina batzu sortzen ditugu, ba, horiek bi hizkuntzetan sortzea. Osea, korredakzioaren bideari ekitea. Ze bestela beti euskara da, ba, lehendakaritzan da, bailiko guztietan, euskara da, ba, gazteleraren menpe dagoen hizkuntza. Ze produzio guztian gaztelera ziken da, gero, itzultzen da, eta bai, ba, boletinera, ba, bi hizkuntzetan joanten da, baina, azken batean, ba, hizkuntza nagusia gaztelera. Hor baita ere aldatu nahi dugu. Ba, dekretu horiek, ba, bi hizkuntzetan sortuz, lehen momentutik. Eta pixka bat, eta hortik, ba, euskara teknikarien belaunaldi berria prestatzea, ba, hemen, ba, Begota Iñakiren baimenarekin, ba, hor pixka nahi duguna da, ba, gure euskara normalizatzaileak, ba, izan daitezela, ba, langile bakoitzaren, ba, nolabaiteko arazoen laguntzaile, arazoien irtenbidea bilatzeko laguntzaile, ezta. Azken batean guretzat ezinbestekoa delako momentu honetan, ba, bakoitzak euskaraz jardutzea. Eta gaur egun badago nahiko baliabide, eta hor itzultzaileen neuronala ba, guretzat izugarrizko aurrera pausa izan da, badago nahiko baliabide lehendakaritza momentu honetan dagoen euskararen ezagutza maila kontutan izan da, ba, langile bakoitzak euskaraz jarduteko. Eta hor pixkat, ba, euskara teknikarien lanak izan beharko luke, ba, laguntzea. Itzuli beharrean laguntzea. Eta hor pausa handia dago eman beharra, ba, itzultzetik laguntzera. Eta hor, ba, korredazioaren bidea, guretzat oso bide, tentagarria eta ona izan daiteke. Aurrera egiteko beste zenbait gako, aipatzearen, bueno, ba, iparra guztion aldea artean adostu, nola ez, ba, gure iparra argi dago, lehendakaritzan bihurtzea euskara ba, lan hizkuntza, lider informalak aktibatu, hau ere guretzat oso importantea da. Zer, euskara batzordean dauden kideak, ba, nolait izateko komila artean, ba, militantzi bat eduki behar dute euskararekiko, eta hori guretzat ezinbestekoa da. Eta orduan horrez ez gina jo nolait izateko ba, ordezkapen formaletara, batek esango luke, bueno, ba, euskara batzordean zuzendaritza bakoitzak egon behar maldin badur deskatuta, ba, joan gaitezen zuzendariaren gana, ba, modu formal batetan, ez, galdetu guen, zuen zuzendaritzan zein dago, ba, gai hauetan, ba, motxila hori hartzeko prest dagona, eta lider informal bilakatu daitekena. Eta daneti dago, kasu batzutan zuzendaria di, beste batzutan idazkaria di, beste batzutan administratiboa di, eta beste batzutan, ba, beste lan bat egiten duten jendea dira, ez da. Ordu, ba, lider informalena importantea, egitura zaintzea importante, euskara batzordari bere leku eman, batzorde buruari, taldera gileari, eta gero, ba, balio, landu horterako, ba, ipatutako, ba, ekitaldi horiek, ba, asko balio dute. Eta erabaki politiko argi izan, osea, lehendakariarekin ere konversazio bat baino gehiago izan, eta euskara batzordea, ba, esku ordetuta izan, ba, euskara gaiei dagokionean. Eta hori nik uste lortu dan zerbait dela, eta zentzu horretan, ba, bueno, txalotzekoa, ba, lehendakaria eta bereziki idazkari nagusien aldetik. Eta gero, ba, pixka eta aurrez aipatu dena, ez? Ba, bi gauzak hemen aipatu bakarrik. Ba, etengabeko ebaluazioa, hori baitare oso garrantzitsua da guretzat. Urtero ez, baina ebaluatu behar gera. Eta ebaluazio horren barruan, ba, hor, ba, pare bat, hiru bat, dato ematea, ba, gustatuko litzaidake.
bi urtetan, ba, 2019-tik 2020 batera bitartean, ba, bueno, lehendakaritzan, ba, euskararen erabilpena, ba, 4-5 puntu igo da modu nabarmenean, eta agian datorrek ez du ematen, ba, egindako lanaren, ba, reflejoa. Zebaitare esan behar da, ba, momentu jakin batean, ba, gazteleraz bakarrik, edo ia gazteleraz bakarrik aritzezenen kopurua 151 ingurukoa zela, 2017an, eta gaur egun hori jatsi da 121 ingurura. Eta alderantziz, ba, euskaraz bakarrik aritzen zirenea, edo gehienez euskaraz aritzen zirenena, ba, 132 bueltan zegon, da gaur eguna horrek 150 gainditu duena. Orduan hor, giroa sortzea, ba, guretzat ezinbestekoa da. Idatzizkoa garrantzia du, izugarrizko garrantzia, baina euskal giro hori sortzea lehendakaritza barruan, ba, guretzat hori guztiz importantea da. Eta konbertsazio informal guzti horiek euskaraz ematea, ba, kafe euskara sartzea, kafe inguruan sortzean giro hori euskaldun izatea, guretzat oso garrantzitsua da hori. Eta gure arteko harremanak, aldebiko eta taldekako harremanak euskara izatea, naiz eta konbersazioa simetriko horiek eman, eta hori gurire kostatzen zaigu eta asko, ez da erreza. Eta bilera bat hasten duzu, mundu guztiak euskaraz, zu euskaraz tasen zea, baina bi edo hiru euskaraz jakinaren erdera saltatzen dute, eta hor euskarari, euste eta euskara mantentzea, ba, benetan zaila da. Baina hori ere neurri handi batetan lortzen nahi gera. Eta hor, ba, asko lagundu digu gure euskaraldiak. Osea, Belarri Express txapa horrek guri asko lagundu digu, ze leno aipatzen nituen erresistentzi horietako bat, gutako bakoitza daukagun blokeoa da. Osea, azken batean, azten gera euskeraz, beste norbeaz sartzen da gazteleraz, eta askotan ematen du berriro euskarara jotzeak, ba, nolabaiteko respektu falta badela gaztelerara saltatu duen horrekiko, eta ez da horrela. Eta ez da horrela, baina importantea da. Hori, ba, langile bakoitzarekin hortaz jardutea, baiteri importantea da. Eta gero, ba, azkenengo puntua, ba, aitortza. Ba, baita ere ondo da bolatzea, ondo da denbora guztian gainean egotea, baina baita ere, ba, eginiko lana aitortu behar da, hori azpimarratu behar da, eta gu beti izaten duguna, eta honekin bukatzen dut. Aipatutako lau ekitaldi hauen ondoren, ba, beti enkri dugu, ba, hemen ondoren nengo dan bezala ze, ba, mokadutxo txiki bat, ez? Da, bat baino gehiago esan zuen, ba, lehengo aldia da, lehendakaritzako langile guztiok batea biltzen gehan akargu guztiekin, eta ondoren, ba, elkarren artean mokadutxoa konpartitzen duguna. Eta hori izatea euskara hitzaki dela, ba, guretzat denetan, garrantzitu esan zen. Besterik ez, eskerrik asko.